Ilusioz gainezka joan dira txuri urdinak Manchesterrera. Valentzian lortutako garaipenarekin, bolada txarrari amaiera eman zion Realak, eta Mestallakoak indarra eman dio Iago Barrasateren taldeari, gaurko partida handiari begira. Aurkaria espero baino okerrago dabilen Manchester United, eta futbol zelaia Old Trafford mitikoa. Ba, gaur entrenetan gatu zenin, eta jente askontzako gauza barri badala, eta pixkat bat sekuzo zumon lehiduratute gelitzuleikela, baina bueno, nik uste bizarria jente preste gongo dala, ba, partioa frontetako afrontetako bidaren modun, eta bueno. Realak ezin du utxik egin txapeldunen ligan, orain arte jokatu dituen bi partidak, galdu egin ditu eta puntuak behar ditu bizirik jarraitzeko. Shakhtarren aurka txuri urdinek aukera onak izan arren huts eta bi galdu zuten. Eta Leverkusenen ere Reala etzen aurkaria baino gutxiago izan, baina handik ere punturi gabe itzuli ziren. Bi partio jokatu guz, nik uste bi partio nahiko onak itxurosuk eta ez dago puntuik ez. Eta gune dugune bizarbe da, ba, zela historiko bada, partido importante bada klubantzako, baina nahi dugune da, ba, irabazte bizar eta bueno, ba, zailkapenin ba, aukerakin segitzi. Atzo Old Trafforden egindako entrenamenduan De La Veia talderekin aritu zen eta Xabi Prieto ere prestago. Kapitaina Pardoren ordez eta Seferovic Agirretxeren lekuan bi hauek izan daitezke Iago Barrasteren aldaketak Mestallako 11koarekin alderatuta.